Kaixo, aurreko bideoan azaldu genuen zelan kalkulatu alderantzizko matrizea determinanten bitartez. Oso antzeko ariketa izango da, baina ikusten dugunez, hemen zenbakiak agertu beharrean bakarrik matrizaren barruan, agertzen dira elementu batzuk ez direla zenbakiak, letra baizik. Hoiei deituko diogu parametroak. Honek adierazten dutena da, edozein zenbaki izan daitezkela, eta zenbaki batzuetarako gauza batzuk gertatuko direla, eta beste batzuetarako beste gauza batzuk. Ariketak A atalean eskatzen diguna da kalkulatzea landaren zein balioetarako existituko den haren alderantzizko matrizea. Gogoratzen badugu beharrezko baldintza alderantzizko matrizea existitzeko izango zen bere determinantea ez nuloa izatea. Orduan, A atalean nolabait ari dira esaten. Kalkulatu honen determinantea eta begiratu landaren zeintzuk balioetarako izango den nuloa eta zeintzuetarako ez, orain ikusiko dugu. Eta bigarren atalean bakarrik esaten duguten landaren balioa bi zenbakiarekin ordezkatzea eta kalkulatzea alderantzizko matrizea aurreko bideoan egin genuen moduan. Esan bezala, atalean bakarrik begiratu behar dugu ea noiz determinantea 0 izango den. Horretarako kalkulatzen dugu determinantea eta goratzen dugu Sarrusen erregela erabili beharko dugula, lehenik eta behin daude diagonal positiboak eta ondoren diagonal negatiboak. Determinantea kalkulatzerakoan, diagonal positiboak hau ematen digut eta diagonal negatiboak hau. Eta geratzen gara honekin, bi minus landa karratu. Hau da A-ren determinantea. Gure galdera da noiz izango da hau 0-ren berdina. Landaren balioietarako diagonal alderantzizko matrizea ez da existituko. Aldiz beste balioetarako, bai, beraz, hau argitu nahi dugu landa noiz betetzen duen erlazio hau, eta hau da bigarren mailako ekuazio bat, kalkulatuko dugu beti bezala, eta ikusiko dugu landaren zein balioetan determinantea 0 balio duen. Esan bezala plantatzen dugu bigarren mailako ekuazio hau, kalkulatzen dugu landaren balioak, eta ikusten dugu, goetikoa, minus b plus minus r karratu eta guztia. Ateratzen ditugu landaren bi balio ezberdin, minus bi eta plus bat, eta minus bi eta plus bat betetzen dute berdintza hau da. Landa minus bi denean edo landa bat denean, determinantea balio du 0. Azkenean hori jarri dugu, ezta? Noiz izango den 0, kasu horretan 0. Eta determinantea 0 denean, alderantzizko matrizea ez da existitzen. Aldiz, landa beste edozein balio hartzen badu, hau ez da beteko, ondorioz, determinantea ez da nuloa izango, eta determinantea ez denez 0, bai existituko da alderantzizko matrizea. B atalean, eskatzen ziguten kalkulatzea, landa berdinbi dezenean. Nola landa berdinbi denean ez du hau betetzen, orduan badakigu alderantzizko matrizea existituko dela. Hori da gauza bat, orain kalkulatu behar dugu. Vale. Egin duguna da landaren balio aldatu birekin, fijatzen bazarete, hauek biak orain bi bihurtu ditugu, eta lehenengo pausua alderantzizko kalkulatzeko da determinante kalkulatu. Aurretik jakin dugu modu orokorrean hau zela, kasu honetan landa bi denean, zuzenean egiten dugu, Sarrus berriz ere errepikatzeko. Orduan badakigu, haren balio izango dela minus lau, lehenengo zatia eginda. Orain kalkulatu behar dugu haren adjuntua, goratu horretarako elementu bakoitza ordezkatu beharko dugula bere adjuntuarekin, eta gero transposatuko dugu. Bueno, adjuntua kalkulatzeko, goratzen dugu kontuan izan behar genuela minus osagarria, gero minus bat berretzailea eta berretzailea ez direla hemen azpindizeak, eta aurreko bideetan azaltzen dugu zelan egiten den, suposatzen dut ja momentu honetan ja jakin guzula zelan kalkulatzen den, baina hemen daude kalkulu osoak, zuek txekiatzeko ondo egin duzun edez. Behin kalkulatu ditugula matriz adjuntuaren elementu guztiak, jartzen ditugu gure matrizean, hemen jarri dut koloreak bakarrik identifikatzeko zein den gauza bakoitza, eta goratu hurrengo pausu adjuntua daukagunean iraula kalkulatu behar dugu. Orduan hemen jarri dut zuek jakiteko ilarak bihurtu direla zutabek. Behin daukagunean matrize adjuntuaren iraulia egin behar duguna da zatitu beharko dugu determinantearekin eta ja bukatzen dugu eta izango dugu alderantzizko matriza. Eta behin zatitzen dugunean, gogoratu daukagunean matrize bat bider zenbaki bat, edo zati zenbaki bat, eragiten diola matrizaren elementu guztiei. Beraz, minus lau sartzen dugunean guztietan, horrelako zerbait geratzen zaigu, eta kalkulatu dugu alderantzizko matrizea landaren balioa bidenean.